zaizkit gustatzen, lagunak egoten direlako edo zeinekin sartzen. Hortaz aparte, egon behar gea beti batzen, ta gauza dagu ez gerala inoiz ohartzen. Nik daukadan denbora, doa kirolarentzat, eta futbolarekin nik badauzkat ametsak. Naiz da futbolarentzat, nik ez dauzkadan kexak, kirola da honena, behintzat niretzat. Gu hemen bagaude, betiko gaztea, ta beti hartzen digute, telese gazteta. Beti esan digute, ez gialaskea, ta beldurra digute, betiko kaletan. Ni daukat familia, parte bat Burgosen, ta dakit askotan zeba ez diren etortzen. Askotan daude karretera mozten, gogoratu gu, nondik gatozen. Denbora pasa, gure denbora pasa, gustatzen zaizkigu bideo joko ta jolasak. Denbora pasa, gure denbora pasa, Lagunekin geratu eta kaleko solasak. Denbora pasa, gure denbora pasa, Gustatzen zaizkigu bideo joko eta jolasak. denbora pasa, gure denbora pasa. lagunekin gelditu eta kaleko solasak. Denbora pasa, gure denbora pasa. Denbora pasa. Denbora pasa. Ni beti egotenez, braulean jolasten, ta nire kalitateakin aurkariak nazten, ta barleien hiperkargakin egoten aiziltzen, ta ni neunago beti irabazten. Nire amak esaten di lagunekin gelditzeko, badakit gehien bat dela batera jolasteko. Beste aukera da bideo jokotan aritzeko, ta niretzat aukera hoi dago mila aldiz hobeto. Ni askotan nago Brawl Starsera jolasten, horregatik nago ikastolan oso batzen, oso gutxitan dek nik 10 lortzen, horregan ez naiz klasetik ateratzen. Nik oso gustoko dut bertxotan aritzea, eta ohikoa dela ni horretan astea. Errimak jakitea, nahi asko zait komeni, guk egin dugun rap hau zui nahi dizugu eskaini. Denbora pasa, gure denbora pasa, gustatzen zaizkigu bideo joko ta jolasak. Denbora pasa, gure denbora pasa, Lagunekin geratu eta kaleko solasak. Denbora pasa, gure